Ikusita nekazaritzatik bizi nahi dugu dela aurtengo Euspot lehiaketaren leloa, guri gustatuko litzaiguke gazteak nolabait originaltasunean oinarritutako spotak egitea, eta batez ere nolabait bertatik biltzea gazteen ikuspegitikan zer nolako nekazaritzatikan bizi nahiko luketen, ezta? Euspot bezalako lehiaketak eta oso baliagarriak izaten dira trasteatzen hasteko, esperimentatzen hasteko, sormenari eragiteko. Eta orduen ez duzulako ezer galtzen parte hartzeagaitik. Eta bai ordea, ezagutza eta nolabiteko entrenamendu bezala hartu daitekelako. Ikusentzunezkotara dedikatzeko asmoa baduzu, ala ez. 10. edizio berri honetan dauzen berrikuntzarik nagusienak 3 diez. Bat da formatua. Formatu ezin leke horizontala edo vertikala. Bigarrena izango da iraupena, 30 segundu arteko spotak izango die. Izen alda 10 segundutako spot bat. Eta hirugarrena, igaz hasigitzen online bidezko formazioekin, baina aurten hori ondion gehiago sustatuko dugu eta laster ja ikusi ahal izango dituzue online bidezko prestakuntza saioak. Familia nekazaritza guk hemen baserriarekin lotzen dugu. Da nolabait tamaina txikiko egitura bat nekazaritzan oinarritzen dana, eta ez daukana bokazio industrial bat. Mantentzen du nekazaritza giza dimentsio batean. Nahi du 2, 3, 4 pertsona bertatik bizitzeko moduko nekazaritza bat.